Egunan, Aliz Leitziaga zahar naiz eta 75 urte ditut. Neure elkarte bizitza oso aberatsa izan da, talde lana maite dutalakotz, baita ere biziaren gainean eragina izaitea. 11 urtez eskualdeko kontseilari izan niz eta Euskal Herriko ekologisten botzere mailean niz. Ardura entzuten da ekologia zigortzailea dela, oso kontrakoa delaik. Zigorra klimaren desorekak du ekartzen, gu girelaik parte handi batean obendun. Ura zure etxean uholden gatik sartuko delaik aldi oroz. Klimaren alde deus ez duten egin hautetsi belaunaldien falta izanen da. Hori bai, zigorra da. Beraz nik ez dut nahi, nire seme alabek edo beren haurek gure hutsegiteak beren gain harditzaten, eta apirilaren hamarean Janik Jado bozkatuko dut.